entzuleriak saio berri batera gaur azaroak 4 astelena bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik, Aritz Santamariarekin egongo gara hizketan hemen platoan. Euskaraldiaren 4. edizioa maiatzaren 15-tik 25-era ospatuko da, elkar mugituz egingo dugu lelopean, eta honen inguruan hitz egitera dator Aritz. Eta beste alde batetik, Ane Garmendiarekin egongo gara, ikus-entzuneko itzultzailea dena. Lehen aldiz saritu dituzte euskarazko ikus-entzuneko itzultzaileak eta Ane da sarituetako bat. Eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1915ean, Jan Iriart Urruti hil zen Jasparnen, lehen euskal kazetarietako bat. Urte batzuk geroago, 1969ean, Euskal Herrian euskaraz mugimendua sortu zuten. Egun berean, baina 1984ean, Nikaraguaren historiako lehen hauteskunde libreak egin zituzten, iraultza sandinistak garaipena lortu eta gero. Eta bukatzeko 2005ean Nadia Anjuman 25 urteko idazle afganistandarra hil zuen bere senarrak. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Astelenean odola kantari euskal kantagintzaren tragedia errezitaldi musikatua euskaraz egongo da Kondestable Jauregian arratsaldeko 7:00. Errezitaldi musikatua euskaraz egongo da Kondestable Jauregian arratsaldeko 7:00. Nafar Ateneoak antolatu du Iruñeko udalaren laguntzarekin. Unai Elorriaga da idazlea eta Josu Aurrekoetxea musikaria. Beti esan izan da bi gai nagusi daudela literaturan, maitasuna eta heriotza. Mundu guztiak uste du gainera maitasunari buruz idatzi dela gehien. Ikuskizun honen bitartez ordea saiatuko dira erakusten ez dela guztiz egia, asko kantatu zaiola heriotzari, gerrari, hilketari, odolari. Asteartean Mendillorriko liburutegian arratsaldeko 6:00 ipuin kontalaria egongo da euskaraz, iluntasunean argi bat piztu da izenburuarekin. Ipuin ordua eta gehiago ere Bentura Ruizekin. Asteazkenean, alde batetik Olagarrua izeneko antzerkia egongo da Nafarroako antzerki eskolan. Antzerki aroak eta txipiak antzeztutako obra da, eta herri bateko 3 emakume, Olatz Beobide, Maitane Perez eta Nerea Arriola eta Olagarro bat dira antzezlanaren ardatza. Helburu bakarra dute, gorputzetik, plazerretik eta fantasiatik datozkigun erruak, txikiak eta handiak astintzea. Arratsaldeko 7:00 Nafarroako antzerki eskolan. Sarrerak txarteldegian eta online daude eskuragarri. Beste alde batetik, Rifka horrengatik egiten dugu dantza liburuaren aurkezpena egongo da Labagunean. Rifka honengatik egiten dugu dantza Mohamed El Kurden liburua euskaratu du Eider Beobidek. Liburuaren aurkezpena egingo dute Beobidek eta Xalba Ramirez musikariak. Arratsaldeko 7:30 Laban. Larunbatean, Manping jaialdia. Tomasitaren etxe kaskorra egingo da Mendillorriko zibiboxean. Hainbat espazioaren azterketa sensoriala proposatzen da. Helduek eta aurrek harreman afektiboak eta fisikoak elkarrekin esperimentatuz, materialetatik eta egitura espazialetatik abiatuta. Talde jolasean aritzeko esperientzia honek halaber erakutsi nahi du artelana bizitzarekin lotua dagoela. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, erregeak Sánchez eta Mazón irainka hartu dituzte Uholdeen 0 aldera egindako bisitan. Bizilagunek eta voluntarioek lokatza botatzen diete, joateko eskatzen diete eta hiltzaile deitzen diete. Gobernuko presidenteak ultraeskuindarrek aldarrikatutako eraso bat jasan du. Felipe eta Letizia kaltetuen haserrea entzuten ari dira tentsio handiko giro batean. Paiportan egoteak haserrea pizten du. Argazki nagusian, Feliperen aurpegiak paiportan bizi izandako tentsioa islatzen du. Bertan jende askok herrieta egin baitzion.
Hori koloreko berrietan, alde batetik, Ameriketako estatu batuetako hauteskundeak argitzen. Beste alde batetik, Kristina Garmendia dugu. Honen hitzetan, inork ez daki teknologiak nola eragingo duen enpleguan. Jarraian, gidatzeko puntuak berreskuratzeko aldaketak. Gainera, 160 voluntariok garbiketa bat egin dute Ezkabamendian. Bukatzeko, udazkenak bisitari andana erakartzen ditu Iratko oihanera. Diario de Navarraren argazki nagusian, Felipe Seigarrenak paiportako bizilagunekin hitz egin zuen, eta erreginen Pedro Sánchezen eta Carlos Mazonen bizitak irainak eta lokatza jaurtitzea eragin zuen. Titularrean, haserreak gainezka egin du Valentzian. Erregeek bizilagunekin hitz egiteko adorearekin egiten diote aurre tentsioari. Valentziako kaosean dauden nafarren hitzetan, dena txuntxipena da. Beheko berrietan, alde batetik, Nafarroa Alemaniako autoaren krisiaren aurrean egindako lanarekin. Beste alde batetik, biktimen aldeko mezak katedrala betetzen du. Gararen argazki nagusian, Espainiako erregea Burumakur paiportara egindako bisitan danak gehien kolpatutako guneetako batera. Titularrean, herriaren haserreak Felipe Borboikoa zizpriztindu du paiportan. Espainiako erregeak danaren aurretik eta ondoren egindako kudeak eta tamalgarriaren faktura jaso zuen, Sánchez eta Mazonekin batera egindako bisitan. Gorpuak agertu dira hondartzetan eta oraindik ez dakite zenbat desagertu diren. Erdiko berrietan, Koldo Gutierrez kazetariaren hitzetan, kontu handiz bideojokoek mota guztietako gaiak jorratu beharko lituzkete. Beheko berrietan, alde batetik, Israelen hainbat erasok 50 haur hil dituzte Gazan. Beste alde batetik, Amanda Becker kazetari estatu batuarraren hitzetan, demokrazia osasuntsu bat izateko abortu eskubidea behar dugu. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, suhiltzailea den Iñaki Sexmilioren hitzetan, iritsi den lehen larrialdi zerbitzua izan gara zenbait tokietan. Herritarrak oso eskertuak daude. 31 suhiltzaile nafar ari dira Valentzian laguntza ematen. Horrez gain, anbulantzia bat ere iritsi da bart. Lehentasuna da gorpuak aurkitzea eta bakterio zein gaitz biologikoak ez zabaltzeko lan egitea, azaldu du Iñaki Sexmilio suhiltzaileak. Eskuineko berrietan, goikoan, zelaian nagusiago markaigailuan baino. Osasunak bat eta huts garaitu zuen Valladoliz, larunbat eguerdian sadarren jokatutako norgehiagokan. Garaipen horren ondoren gorritxoak 5. dira sailkapenean. Txapeldunen ligako postuetan dagoen Villarrealekin puntuetan berdinduta. Bekoan aldiz, Zabaldiko Ander Garderen hitzetan, lurraren defentsa ardatz hartuta eginen dugu elkartasuna 15. 28. elkartasun 15. hasiko da gaur Zabaldin. Baliabide arpilatzearen aurrean lurraren defentsa izenburuarekin dokumentalak, hitzaldiak, mahai inguruak eta beste izanen dituzte gaurtik hasita. Palestina, Burkina Faso, Europa, Mexiko edota Euskal Herrian dauden adibideren inguruko hausnarketak eginen dituzte, besteak beste. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Aritz Santamariarekin gaude. Kaixo, zer moduz? Kaixo, bonan. Bueno, maiatzaren 15-tik 25-era Euskaraldiaren 4. edizioa ospatuko da, ezta? Elkar mugitu egingo dugu lelopean. Baina, bueno, kontatu iguzu pixkat testu inguruan jartzeko zer den Euskaraldia. Ados, Euskaraldia 2018an sortu genuen areketa soziala da, batez ere Euskararen hizkuntza itorretan eragiteko, eta aurten berrikuntza batzukin gatoz eta horien artean definizioa, izan ere gure intentzioa da Euskaraldia mugimendua izatea, eta Euskararen erabilera aktibatzeko mugimendua izan ere. Eta zergatik sortu zen, ze behar zeuden? Euskararen hizkuntza ohituretan eragiteko sortu genuen Euskaraldia. Zeren, kaleetan bereziki ez genuen hainbeste euskara entzuten eta pixkat ohitura horietan eragiteko asmatu genuen bai. Eta nolakoa da honen funtzionamendua? Parte hartzeko bi modu daude, ez da? Bai, hori da. Ariketa zuk esan duzun bezala, maiatzaren 15-tik 25-era izan dena, 11 egun hartuko ditu eta 2 asteburu zehazki.
Eta parte hartzeko moduak bi dira, bi rol ditugu, belarri prestak edo ahobiziak. Eta zertan datza bakoitza? Bueno, bakoitzak bere euskararen mailari dagokionez, belarri prest edo ahobizi izanen da, eta 11 egun horietan, baino gure proposamena da. Hortik aurrera ere, hizkuntza ohitura horietan aldaketa izatea da helburua. Eta nolako bilakaera izan du honek 4 edizio hauetan zehar? Esan bezala, 2018an egin genuen lehen edizioa, eta lehen edizio hori oso arrakastatxoa izan zen. Kriston ilusioa eragin zuen jendeagan. Eta gero 2020an egin genuen bigarren edizioa, pandemia geroztik, eta 2022an hirugarrena. Eta aurten 2025an egin dugu laugarrena, eta data aldaketa hori egin dugu pixkat ilusio hori berreskuratzeko nahiarekin edo. Eta harreraren aldetik nabaritu ze aldaketa? Bai, jada maiatzetik hasi gara herri batzordeekin eta bar biltzen, eta data aldaketari dagokionez jaso dugun feedbacka edo oso ona izan da, beharrezkoa ikusten zuten ere, udaberriarekin, argiarekin euskaraldiaren ariketa elkartza, beraz parte horretatik erantzun oso ona jaso dugu. Eta azkeneko ediziotako balorazio orokorra egin duzue? Bai, egin zen bere garaian, alde batetik datuek beharresten dute euskaraldia eraginkorra dela, bere mugak eta akatsak izanen ditu, baina datuek beharresten dute hori, euskaraldiaren eraginkortasuna, eta herri batzordeen aldetik beste balorazio bat ere jaso genuen, eta hortik tirakain bate berrikuntzekin gatoz, egin artean data aldaketa ilusioa berpizteko asmo horrekin. Eta parte hartze kopuruaren aldetik, uste duzu garrantzi handia daukala honek, edo nahiago zuela kantitatea ordez, kalitatea egotea? Bai, azken finean, datuak azken finean garrantzitsuak dira, baina nik uste, eta iritzi pertsonala da, garrantzi handiagoa duela ariketaren kalitateak edo ariketa ondo egiteak datuak baino. Uste dute orokorrean edo aurreko edizioetan 320.000 hartu zutela parte, datu oso onak dira, baina eraginkortasuna hortatik haratago doa. Eta zure ustez zertan laguntzen du euskaraldiak? Batez ere euskaraz aritzeko ohiturak edo ohiturarik ez duen jende horretan eragiten du, zeren 11 egun hauetan eskaintzen zaie plaza, aukera, euskaraz lasai, aske eta inolako lotsarik gabe aritzeko, eta 11 egun horietatik haratago esan bezala hori mantentzeko ere aukera bikaina da euskaraldia. Eta nola ikusten duzu euskararen erabilera Nafarroan oraintxe bertan? Egia da kaleetan euskara gustatuko litzaiguna baino gutxiago entzuten dela, baina nik uste ere aurrera pausoak ematen ari ditugula arlo honetan, adibidez Labaren sorrera onura handia egin digu, eta nik uste gutxinaka aurrera ari garela egiten, bai. Eta nola uste duzu eragiten diola zonifikazioaren legeak euskarari? Euskararen erabilerari? Bai, zonifikazioaren legea argi dago traba dela. Urte luzez ari gara gurasoek, gure aitona amonek urte luzez aritu dira horren kontra, eta horren gure txanda da, hori gainditzeko beharra dagoela uste dut, izan ere euskara ofiziala ez den Nafarroako zatian oso zaila da euskaraz bai ikastea, bai eta aritza, eta azken finean normala da zonifikazioaren ondorio gisa, inkluso euskara arrotza izatea bertan, beraz egoera horri buelta eman behar zaio, eta aterabide bakarra da zonifikazioaren legea bertan bera uztea. Eta euskara Nafarroa osoan ofiziala izatea. Euskaraldira bueltatuta, 4. edizioa aurkeztu zenuten Nafarroako Antzerki Eskolan, eta zer moduz joan zen? Oso egon ginen, jende nahikotxo elkartu ginen bertan, eta
Asierkidan magoarekin batera, Iaski Serranok eta Goiatze Urkijok aurkeztu zuten iruditegi berria eta beste hainbat kontu berri, eta arratsalde polita pasa genuen, bai. Eta ze berrikuntza aurkituko ditugu? Bueno, bai, lehenik eta behin definizioaz hitz egingo dut. Orain arte Euskaraldia hizkuntzaiturak aldatzeko ariketa soziala zen, eta aurten ariketa izaten jarraituko bada ere Euskaraldia bera gaindituko duen Euskaraldia edo mugimendua eginen dugu. Eta honek zer esan nahi du? 11 egunetatik haratago Euskaraldia mugimendu gisa mantentzea. Bai aurretik, jada bertan horretan gabiltza, herri batzordeek jada martxan daude Euskaraldiaren prestakuntza horrekin, eta gure asmoa da mugimendua maiatzaren 25etik haratago mantentzea. Eta zergatik egin duzu berrikuntza hau? Beharra ikusi genuelako, ariketa soziala edo 11 egun horiek beharrezkoak ziren, baino jaso dugu, herri batzordeatik jaso dugu 11 egun baino gehiago behar ditugula hizkuntza ohiturak aldatzeko, eta horregatik Euskararen edo Euskaraldia mugimendua izatera proposatzen dugu. Eta herritarren partetik ilusioa galdu dela uste duzu? Normala den bezala, ariketa batek 3 edizio izan ondoren, berrikuntza hori edo ilusio hori galtzea normala da, baino jada herri batzordeekin egon garenean eta berrikuntza hauek aipatu ditugunean, nik uste berpiztu edo berpizten ari garela ilusio kutsu hori bai. Eta lan eremuan nola ikusten duzu Euskararen erabilera? Oro har aldaketa edo aurrerapausoak emateko beharra dagoela uste dut, batez ere hemen Nafarroan administrazio aldetik, baino ere enpresa pribatuetan, eta aurrerapausoak eman behar direla, argi dago bai. Eta jada izena emateko epea irekita dago, ezta? Bai, Eibarren irailaren 26an egin genuen topaketaren ondotik herri batzordeen edo herrien izen ematea ireki genuen, eta entitateen izen ematea aurreko urriaren 24an, ostegunarekin egin genuen aurkezpenean ireki genuen entitateen izen ematea. Eta noiz arte izango da? Hurrengo urtera arte, martxoa apirilia bitarte, eta ere aipatu martxoan Belarri Prest eta Obizien izen ematea irekiko dugula ere. Eta nola uste duzu erantzungo duela jendeak berrikuntza honeri? Badakigu berrikuntza hauek harrera ona izan dutela, oraindik denbora tarte luze batek gelditzen da udaberrira arte, baina nik uste epeak hurbildu ahala ilusio hori areagotuko dela eta jende gehiago inplikatuko dela, argi dut baina. Eta zer espero duzu edizio honetaz? Batez ere, eta lehen aipatu bitarte, datuen garrantziatik haratago, nik uste garrantzitsuena dela hizkuntza ohituretan aldaketa hori ematea, norbanakoatik hasita, baino taldeetan ere eragiteko asmoarekin, eta Euskaraldia 11 egun horietatik haratago mantentzeko ilusioarekin gatoz bai. Aritzia bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo jendeari zerbait helarazi? Bai, esan bezala maiatzatik Nafarroako hainbat herri batzordeekin elkartu gara. Aste honetan Leitzara goaz, hurrengoan Esterribarreko herri batzordearekin elkartuko gara, Zangotzan, Arrotxapean, eta bagaudela kontaktuan zenbait herri batzorderekin, oraindik beraiekin ez bagara jarri kontaktuan, beraiek ere deitzeko aukera dutela eta guk jaitsiko gareila gustora, noski. Aritz, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta ea zer moduz joaten den aurtengo edizioa. Eskerrik asko zuei. Ondo segi. Bai. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, astelena, hodei gehiago agertuko dira, batez ere hegoaldean. Hegoaldeko haizearekin jarraituko dugu, arroi biliko da eta tarteka traba egingo du.
Temperaturan ez da gorabehera handirik izango, eta epeletik jarraituko du. Kantauri isurialdean hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira, eta erdi mailako hodeiekin eta goi-hodeiekin. Gainerako lekuetan, hodei gehiago ikusiko dugu, eta noizean behin zaparradaren bat egin dezake, batez ere Nafarroako zenbait tokietan. Beste egun batez lainoa izango da Ebro ibarreko zenbait lekuetan. Asteartean giroa eguzkitsua izango da, batez ere Kantauri isurialdean. Egunaren lehen partean haizeak hegoaldetik gogor jotzen jarraituko du eta temperatura epel mantenduko da. Arratsaldean baretu egingo da eta kostaldetik hurbil brisa sar daiteke. Kantauri isurialdean eguzkitsu egongo da, soilik goizean goiz hodeiren tarte batzuk ager daitezke. Goizean hegoaldean hodei gehiago ikusiko ditugu, baina arratsaldean ostarteak zabalak izango dira. Ebro ibarreko zenbait puntuetan lainoak sor daitezke berriro. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Ane Garmendiarekin gaude. Kaixo, Ane, zer moduz? Kaixo, zer moduz? Bueno, lehen aldiz saritu dituzte ikus-entzuneko euskara itzultzaileak, ezta? Bai, aurten lehen aldia da euskarako maila sartu dutena. Osea, 12 urte daramatzate sari hauek ematen eta lehen aldiz saritu dituzte euskara, galego eta katalanezko itzulpenak, ezta? Bai, hori da. Badakit asmoa lehenago maila hauek lehenago sortzea zela, baina bueno, lan handia eskatzen duten sariak dira eta bueno, arrazoi horregatik ezin izan dute lehenago egin. Eta zu saritutako bat zara, ze sari jaso duzu? Nik jaso dut euskarazko bikoizketarako itzulpenik eta egokitzapenik onenaren saria. Bueno, zorionak lehenengo gauza, eta ze film itzuli duzu? Bueno, saria izan da Mafka basoaren zaindaria filma euskaratzeagatik. Nik egin dudana izan da filmaren gidoia euskaratu eta egokitu eta bueno, gero bikoizle talde batek bikoizteko eta kantak ere egokitu ditut. Esamolde asko eta hiztegi aberatsa erabili dituzuela esan zuen epaimahaiak. Nola, zer egin duzu hau lortu ahal izateko? Bueno, ni saiatu naiz, egia esan nire lan guztietan saiatzen naizen moduan, euskara naturala eta ulerterraza erabiltzen, eta bat zetorrena Mafka da fantasiazko mitologian oinarritutako kondaira bat, eta horrek eskatzen zituen hizkera narratiboa eta sartzen saiatu naiz, euskara naturala eta jatorra erabiliz. Eta, kontatu duzu pixkat zure ibilbidearen inguruan, noiz hasi zinen honetan lan egiten? Ni berez, itzulpengintza eta interpretaritza ikasi nuen Castelloko Unibertsitatean. Gero, praktikak ikus-entzunezkoetan egin dituen Irusoin enpresan Donostian. Baina, gero bizitzak eraman ninduen beste itzulpen mota batzuetara eta itzulpen administratiboa, juridikoak eta abar egiten hasi nintzen, baina ikus-entzunezkoen arra hor neukan barruan ozkaka eta azkenean ikus-entzunezkoekin zer ikusia zuen master bat egin nuen online, Bartzelonako Unibertsitatean, eta hortik aurrera hasi nintzen pixka bat ikus-entzunezkoen munduan murgiltzen, euskarazko ikus-entzunezkoen munduan. Orduan horra hasi nintzen kurrikulumak bidaltzen bikoizketa eta azpiratzien estudioetara eta abar, eta pixkanaka horra hasi zen ere ikus-entzunezkoen ibilbidea. Eta nola suertatu zitzaizun aukera film hau itzultzeko? Film hau da Zine Euskadiren barruan egiten diren
filmetako bat, euskaraz egiten den filmetako bat, urtean ez dakit 12 film edo izango dira, denak animaziozkoak izan ohi dira edo aurrentzat, zineman estrenatzen direnak, eta, bueno, nik noizean behin iristen zait horrelako proiekturen bat, eta hori, Mafka haietako bat izan zen. Eta nola izan da itzulpen prozesua, noiz hasi zinen honekin? Ia esan, ez dut gogoratzen duela bat izan zen, iaz edo duela bi, sari hauek dira, sariak ematen dira aurreko urtean estrenatu diren filmei, ez? Orduan, estreinaldi data hartzen dute kontuan. Orduan, nik itzuliko nuen behar bada aurreko urtean. Egia da, prozesua da, niri bidaltzen didate filma, irudiak bidaltzen dizkidate eta bidaltzen dizkidate gidoiak, kanten letrak baldin badaude, eta gero nik hori egiten dudana da euskeratu eta egokitu gero aktoreek aretoan bikoiztu dezaten. Eta zer izan da prozesu honen gauzarik zailena? Zailena, nik esango nuke alde batetik izan dela, kanten egokitzapenak beti dauka zailtasun hori errimena, eta basila kopuruarena, eta azkenen muga batzuk bezala dauzkazu eta horiek errespetatu behar dituzu. Alde batetik hori izan litzateke eta bestetik behar bada gaur egun animazio hitza entzutean ez zaigu burura etortzen garai bateko marrazki bizidunak abaitsi eta ireki bakarrik egiten zutenak gaur egun animazioa oso ondo egina dago eta benetako pertsonaiek bezala mugitzen dute ahoa, orduan hor egokitzapenak suposatu du erronka bat, esango nuke fikzioa bikoizten denean bezala, ez? Azkenean gauza bada itzultzea eta beste bada egokitzea, zuk itzuli duzun testua aktorearen ahora. Orduan gaur egungo animazioa egia da antzekotasun gehiago daukala benetako fikzioarekin. Orduan hor nik esango nuke erronka bat egokitzapena izan dela. Osea, moldatu behar duzu esaldia luzera berdina izateko, ez? Luzera, hor, sinkronia mota ezberdina daude, bat da luzera, beste bat da ahoarekin batera joan behar dela, espainkariak eta batez ere kontuan hartu behar direla, eta bai. Eta gero, gehienetan ez dago ere itzulpen literala egiteko aukera, ez? Nola moldatzen zara horretan? Hor irudimenak paper garrantzitsua dauka, ze sarri hori ezin duzu itzuli zehazki esaten dutena ahoak eta denborak uzten ez badizu orduan. Eta gero ede datoz ingelesez, hau ingelesetik itzuli nuen, ingelesezko berezko esamoldeak batzutan ezin dituzu itzuli bere horretan eta aurkitu behar duzu baliokide bat euskaraz. Hori gertatzen adibidez, txiste batzuekin, umorearekin etengabe, ezin duzu beraiek erabili duten formula bera erabili euskaraz, funtzionatzen ez duelako edo, ingeleskada bat delako. Orduan, aurkitu behar duzu modua zure irudimena erabiliz eta euskara jatorra erabiliz eta euskaraz dauden esamoldeak eta baliabideak erabiliz, itzulpen horri konponbidea emateko eta ingelesez ikusi duen eta entzun duen pertsonak sentitu duena eta entzun duena euskarazkoak ere sentitu dezan. Eta prozesu honetan zer izan da zuretzako politena? Politena niretzat kantak dira, bereziki kantak egokitzea gustatzen zaidalako. Oso pare bat kanta daude, oso politak izan dira eta hori batetik kantena. Eta bestea, gaia ere gustatu zaidalako ze, egiten du nolabaiteko aldarrikapen ekologiko bat gure ingurumena zaintzeko
aldarrikapena, maitasun istorioaz gain, bai, hor dago atzean aldarrikapen gisa, ez? Zaindu dezagun gure mundua, zaindu dezagun ditzagun gure basoak eta bueno, horrek bat egiten du nere balioekin, orduan oso polita izan da proiektu hau itzultzea. Eta gaiaz pixka bat aldatuz, nola ikusten duzu ikus-entzunekoen egoera euskarazko alorrean edo? Egia esan gaizkiz, euskaraz oso gauza gutxi egiten da, bai bikoizketarako, bai azpidatzietarako, egia da azpidatzietarako orain apur bat gehiago, ez dakit, bizi-berritzen ari dela kontua, baina, bikoizketa, hori lehen esan dudana, Zine Euskadiren baitan, urtean, ez dakit, 12 film bakarrik bikoizten diren euskarara, eta aurrentzat baino ez, fikziorik apenas dago zinemetan euskaraz, egia da, primeran plataforma sortu zenetik, eta orain streaming plataformek ere, badirudi pixka bat, plataforma hauek mugitzen ari direla eta edukia sartzen ari direla, baina ez da nahikoa, eta hori, ez dakit, hemendik eskatu nahi nieke, eskumena dutenei, agintari eta euskarari bultzada bat emateko, euskarazko edukia behar ditugulako, plataformetan, telebista linealean, eta alor guztietan. Zergatik uste duzu gertatzen dela hau? Ez dela bikoizten euskarara, edo, ez dela edukirik. Ez dakit, nik pentsatzen dut, ez da, nik argudioak denetarik entzun dut. Adibidez, euskaldunok ez ditugula euskarazko edukiak ikusten, gaztelaniara jotzen dugula beti, ez direla errentagarriak. Orduan, nik hor eskatuko nuke apustu irmo bat egin dezaten, ze ez ditugu ikusiko eskaintzen ez badizkigute. Orduan, hau ohitura kontua da, ni gogoan dut garai batean Euskal Telebistan marrazki bizidunak eta gaztetxoentzako telesailak eta euskaraz ematen zirenean, nik oso gustora ikusten nituen. Eta gogoan dut bat edo beste ETV2 gaztelaniaz hasi zirela ematen, eta nik beti euskarara jotzen nuen zen eretzat askoz ez dakit, gehiago gustatzen zitzaidan eta ohitura hartu nuenez, hor neukan, ez? Orduan, nik esango nuke hemen garrantzitsua dela ohitura bat sortzea gure artean euskaraz ikusteko gauzak, baina horretarako edukiak behar ditugu eta edukietara ohitzeko denbora behar du. Orduan, hori, apustu hori eskatuko nieke agintariei gehien bat. Egia da, txikiak garenean eduki desiente dagoela euskaraz, baina iristen da puntu bat non hori bukatzen den eta gaztelaniara jo behar dugula, ez hor utxune badago, egia esan, ez dakit nik esango nuen gaztetxoek badutela zer ikusia, hala ere egia da edukiaren kalitateare kontuan eduki behar dela eta ikusten dugu gazte asko Klan edo beste telebista batzuetara Disney Plusera eta jotzen dutela, orduan hor ere kalitatearen aldetik agian euskara dela ere bikoiztu beharko lirateke, ez dakit hor apustu irmoa egin beharko litzateke kalitatea ere bikoizteko eta ez edozein marrazki bizidun edo telesail. Gero egia da gazteentzako, heldutxoagoentzako, nerabentzako eta ez dagoela asko hor gabezia dago, orduan gero txikitan hartu dituzun ohitura horiei eustea, zaila ikusten dut, jarraipen hori ematen ez duen edukirik ez badago. Zuk aldatu gidoia plataformako kide zara. Nola eragiten du honek euskararen ikus-entzunekoen egoerari? Zerk zehazki, markatu? Nola eragiten du plataforma honek euskarazko edukiari? Nik uste dut aldatu gidoia kanpainan barnean dauden ekimen txiki guztiek eta kanpainak berak bere horretan kristoren lana
egin duela eta egiten ari dela ikus-entzunezkoei ikus-entzunezkoetara euskara ekartzeko, ez? Eta aldarrikapen hori egitean. Ze, bueno, hori, guk uste dugu aldatu gidoiaren zati naizenez, uste dugu garrantzitsua dela euskara alor guztietan, baina baita ikus-entzunezkoetan ere. Ze, bueno, uste dugu euskarak biziraungo badu, ez, ikus-entzunezkoetatik ere, edan beharra daukala. Eta alde horretatik, hori ez, horrelako ekimenei esker, ea lortzen dugun agintariek ere, postu egitea, denbora guztian gauza beraz, ari naiz, baina garrantzitsua iruditzen zait, ze beraiek daukate eskumena, beraiek daukate aginte hori, eta beraiek egiten dituzte politikak euskararen alde, orduan hori eskatzea euskararen alde jarraitu dezaten ez politikak indartu ditzaten eta benetan daukan garrantzia emateko. Eta uste duzu gero honek, gabezi honek, gero euskararen erabileran eragiten duela? Nik uste baiet, ze, aisialdia gure bizitzan oso garrantzitsua da, eta, zenbat ordu pasatzen ditugu pantailaren aurrean, eta zenbat kontsumitzen dugun zinema, agian orain ez hainbeste streaming plataformetara jo dugulako, baina telebista ikusten jarraitzen dugu, telesailak ikusten ditugu streaming plataformetan, bideo-jokoetan jokatzen dugu, orduan horrelako alderri, horrelako alor garrantzitsua eta handi batean euskarak ere hor egon behar du, euskara gure bizitzetan barneratzeko bide oso garrantzitsua eta interesgarria iruditzen zain den ustez. Hortik ere hor apostu irmoa egin beharko litzateke ikus-entzunezkoetan oro har euskara txertatzeko. Eta zuk, eduki hauek itzultzen dituzunez, nola ikusten duzu hauen harrera jendeak kontsumitzen ditu? Nik uste dut euskaldunen artean eskaera hori egon badagoela, gero ikusten duzu, ezakit nahi askotan esan jotea, begira euskaraz dago, euskaraz ikusiko dugu. Eskaera badago, gauzak euskaraz ikusteko, egia da, ohitura hori galdu egin denez, ikusle batzuek oraindik erresistentzia moduko bat dagoela, normala da, urte askotan ez dutelako eduki hori jaso, eta orduan hor egin beharko litzateke bultzada bat, eta benetan indarra eman ikus-entzunezkoei pertsona horiek euskarara erakartzeko. Eta horretarako, indartu beharko litzateke, ikus-entzunezkoak indartu beharko litzateke, esan ditudan alor guztietan, bai zineman, bai telebistan, telebista oso garrantzitsua iruditzen zait, euskara txertatzeko, streaming plataformak, bideo-jokoak, ikus-entzunezkoen alor guztiak indartu beharko litzateke zentzu horretan, jendea euskarara erakartzeko. Eta zer suposatzen dugu zuretzako eta baita euskararen egoerarako sari hau jasotzeak? Nik espero dut, ni beti esan dut niretzat maila, kategoria, euskararen kategoria sortu hutsa nahiko sari izan dela, eta gero hautatua izatea eta saria irabaztea niretzat pertsonalki oso garrantzitsua izan da, baina nik gehien bat iruditzen zait, kolektibo gisa, euskarara itzultzen dugunon aldetik eta euskalgintzan lanean ari diren guztiei lan horretan laguntzeko, garrantzitsua iruditzen zait, ikusgarritasuna eman diolako euskaratzen diren ikus-entzunezkoei, guri itzultzaile gisa, baina baita, hori ez, euskaraz egiten den ikus-entzunezkoen alor osoari. Orduan, alde horretatik garrantzitsua iruditzen zait, eta ea honek balio duen, agintarien aldetik, kasu gehiago
egin diezaguten eta euskara biziberritzeko, alor honetan euskara biziberritzeko pausoak eman ditzaten. Bueno, hala espero dugu. Bai. Eta orain zu, proiektu hau bukatu duzu, saritua izan da, eta ze plan dituzu etorkizunean? Bueno, etorkizunean, niri gustatuko litzaidake horrelako lan gehiago egitea, egia esan gustatuko litzaidake, izugarri gustatuko litzaidake, fikzioa egitea helduentzat, zinemarako, telebistarako, streaming plataformetarako berdin zait, baina horrelako lanak ez umeentzat bakarri baizik eta helduentzat eta horrelako proiektu gehiago hori plataforma desberdinetarako. Hori da gustatuko litzaidakena. Bitartean, jarraituko dugu haurrentzako zinema, telesailak, argazki bizuenak eta abar egiten, eta aurrerantzean ikusiko dugu. Ea zer datorren. Bueno, Ane, bukatzeko ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo zerbait ahaztu zaigun. Bueno, ez hemendik soilik, aipatu nahi nituzke beste saria jaso duten beste bi itzultzaileak azpidatzien mailan, izan direla Leire Txertudi eta Ilargi Garzia, beraiei ere, zorionak hemendik eta hori, lan bikaina egin dutela. Bueno, zoriontzen ditugu baita hemendik, eta zuri ere eskerrak eman gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik. Zuei eskerrik asko interesa agertzeagatik eta zuen tarte honetan neri eta kasu honetan ikus-entzunezko entzutzaile euskarara itzultzen dutenei ikusgarritasuna emateagatik. Bueno, zuri, mila esker, agur Ane, ondo segi. Aio. Agur. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.